Bilduko legebiltzarkidea, egunon, eta ondo etorri. Kaixo, egunon. Ja, orain bai, apurtxo bat mikro altzatu hau beto, egunon, ondo etorri. Kaixo, egunon. Zena zagoz. Oso, no? Azte burua, zena joan da. Ba bueno, lan pizka bat eta atzen pizka bat ere, orduan, nahaztuta. Medikuen gabeziari buruz, EH Bildutik esaten dozue, osasun zailak ez dauela gauza askorik egin, ezaguna zan egoera bat konpontzeko. Zuen eretxian, zer egin behar izan da, azkenengo sasoi honetan, egoera hori artesteko edo zuzentzeko? Ba, lehenengoz eta behin, eta zure baimenarekin, esan behar dizut, Osakidetzan gertatzen ari dena, eta ekonomiaren beste sektoretan gertatzen ari denaren arteko antzekotasuna handia sumatzen dugula. Hau da, planifikaziorik eza. Arazoak daude Osakidetzan profesionalak ordezkatzeko, besteak beste arazo askoren artean, baina arazoak daude gure ekonomiako beste sektore batzuetan lan profesional kualifikatuak falta direlako, eta hamarkada honen zehar emango zelako inoizko jubilazio erretiro prozesurik haundiena. Adibidez, horrek eraingo dio zuzen-zuzenean instituzio publikoei, ertzaintzari, administrazioari, eta bar. Baina baita ere, behin eta horrela entzuten dugu, gaur makina herramientaren bienala egingo dugu, eta adibidez, sektore horren partetik, kexak adirazten, ba bueno, profesional egokia falta direla espazio horretan, besteak beste. Zan eduna da, politika ekonomiko faltaren ondorioz, ez dela egon planifikazio bat, gure sektore produktibo beharran inguruan, eta hortarako egokitzeko formazioa eta gazteriaren prestakuntza, ez? Horren isladapenetako bat izaten ari da Osakidetzan aipatzen ari den profesional egokien falta. Baina nik uste dut horri gehitu behar zaiola ere politikoki ez dela egon gure osasun sistema publikoaren aldeko apostu nabarmena azken urteotan, igual oso simplegia ematen du horrela esatea, baina azken urteotan gure osasun sistema publikoa kudeatu dutenek gero erretiro hartu dutene enpresa pribatuetara pasa dira osasun arloan ere. Orduan ez dakitze interes zeukaten buruan Osakidetza eta sistema publikoa kudeatzen ari zirenean, denona edo euren etorkizuna zaintzea. Mediku plazak zehaztea, Espainiako gobernuaren esku dago eta familia mediku les aritzeko 3.000 euroko soldatak eskaini izan dira Euskal Autonomia Erkidegoan. Alandabe, medikuntza gradua amaitzen dabenek beste espezialidade batzuk aukeratzen dabez, kirofanoan lan egitea edo beste espezialidade batzuk. Honek ze konponbide dauka, EH Bilduk zer proposatzen dau? Ba, guk uste dugu, importantea dela, lehen esaten genuen moduan, planifikatzea gure sistemaren beharrak zentzu diren, eta horren araberako ere, eskaintza formatiboa planteatzea. Esan genezak ere, por elevazion, hemen eukiko bagenu gaitasuna, gure administrazio antolatzeko, eta ez Madrietik, pues gauzak ere, hobeto ingenezakela, da beste muga bat, askotan esaten da zertarako nahi dugu autogobernoa besteak beste, reposizio tasak, enplegu eskaintza publikoak, edo medikuntza nola antolatzen den erabakitzeko ere, balio zaigu erabakitzeko eskubidea, eta gauza horiek oso importante dira, ez daukate ezer simbolikorik, eta oso lotura zuzen daukate jendearen egunerokotasunako beharrekin. Baina, lata guztiz ere, marko honetan ere, uste dugu, planifikatzeko borondaterik eza, edo gaitasunik eza, egon dela, eta zinda esan egun batetik bestera, medikuri gabe gelditzen ari garela, gauza horiek aurre egiteko, urtetako lanketak behar direnean, ez? Gure ustez, eta ez da berria, orain azken polemika hau badago mai gainean, baina aspaldi egon gara aldarrikatzen oinarrizko hezkuntzaren osasungintzaren aldeko apostu publiko sendo bat egin beharko zela, osasun sistema osoaren oinarria hortzegoela eta joera oso kezkagarria zela. Beraz, orain uste dut gordintasun osoarekin sailburuari eskapatu egin zaiolagian, gero saiatu delako zuzen, baina eskapatu zaio askoren, besteak beste gobernu honen buruan, osasun gintxari buruz dagoen plan gintxa, oda murrizketak, zerbitzuak kentzea, eta jendea neurri batean eta alduenari batea erakustea osasun sistema pribatuaren txat. Kultura aldaketa bat iburuz, egiten eban berba gotzon ezagarduik pasadan astean, emoten dau, erizainek ardura handiagoak hartuko da bezala aurrerantzean ambulatorioetan edota osasun zentroetan. Satzeko Amaia Maiorrek Barikuan irratzaio honetan esaten euskun, hori holan bada, 100 erizain gehiago kontratatu beharko litzateke zala, 100 inguru. Medikuen Euskal Elkargoak bestalde dino, erizainek ezin dabela medikuen lana egin.
Bai, argi dago eta, bueno, antolaketa kontu edo sakonetan sartu barik, esan behar dugu, edozein momentutan, edozein zerbitzu publikoaren inguruko hausnarketa egon daitekela, berrantolaketa proposamenak egon daitezkela, baina testu ingurua, hau ematenaren testu ingurua oso kezkagarria da. Osea, ez dio erantzuten planifikazio landu bati, ez dio erantzuten eragile guztien arteko edo sektor horretako partai guztien arteko elkarrizketa bati, honek erantzuten dio momentu batean gobernuak Osakidetzan ba, murrizketa ekonomikoak egiteko borondateari. Eta, bueno, esaten bada, enfermeriako profesionalei erantzunkizuia eman behar zaizkiola, azterketa tekniko baten ondoren, edo medikuntzaren inguruko hausnarketa baten ondoren, ba, bia, bueno, ez tabedatu ezagun. Baina planteatzen bada, ez dagoela dirurik zerbitzuak irekita mantentzeko, ez dagoela gaitasunik, behar diren mediku guztiak eukitzeko, eta horren erantzunean, ba, enfermeriako profesionalei eman behar zaila berez propioak ez diren hainbat eginkizun, ba, orduan egoera oso kezkagarria da. Improvisazioa, borondatirik eza eta zerbitzu publikoen aldeko aposturik falta adierazten du gaurko gobernuaren partetik. Gaur bertan makina erramintaren bi urteko hasiko da Barakaldon, Beken, nazioarteko topaketa hau, antzinako labe garaiek anzion eukien lekuan, Orube erraldoi horretan egingo da. Entzun duzugu, Ezkerraldean zerbitzuek eta merkatalgune handiek industriaren lekua hartu dabela. EH Bilduk Ezkerraldean siderurgia eta metalurgia fabrikak sortu gure dauz edo bultzatu gure dauz? Bueno, esan behar dugu Ezkerraldearen egoera oso larria dela. Ezkerraldea da eskualderik handiena hiriburutatik aparte eta ja berez daukan pisu demografikoagatik, ba lentasunetako bat izan beharko zela politika publikotan, hori dudari gabe, baina handia izateaz aparte adierazle sozioekonomikorik larrienak erakusten baditu, barne produktu gordinari dagokionez, pobreziari dagokionez eta bar luze bati dagokionez, besteak beste azpiegiturak, hirigintza, ingurumena eta bar, ba bueno, ikusten dugu handia izan da eta arazoak izan da lentasunetako UNESCO estatus hori aitortu beharko zitzaiola instituzioen partetik, eta hori ez da horrela izan. Siderurgia gehiago Ezkerraldean, ba, segurazki ez, Ezkerraldea eraiki egin zen eredu industrial zehatz baten inguruan, eskualde osoa definitu zen modelo horren zerbitzuan, eta hori 70-etako, 80-etako hamarkadetan, ba, porrot egin zuen, krak bat egin zuen, eta garai horretan instituzio publikoek esan ziguten rekonbertsio industrial bat, eman behar zela, birmoldak eta hau da zegoena, moldatu eta zerbait berri sortu. Zurra izan zen, hori iruzur historiko bat izan zen Ezkerraldearekin, rekonbertsioaren ordez desmantelamendua egon zelako. Gaur Ezkerraldean gelditzen den industria apurra lotuta dago garai horretan bizi iraun zuten sektorekin, tartean siderurgia, batzuk etorkizuna daukate, sektore helduak izateagatik ez du esan nahi etorkizunaz daukatela, baina gu beti izaten dugu etorkizuneko industria izan behar duela, alde batetik beti egin duguna era berri batean eginda edo gauza berriak egite. Ordu berrikuntzan dago gakoa eta uste dugu Ezkerraldean apostu publiko sendo bat egon behar duela industria berritua erakartzeko. Aldiz ikusten duguna da izan da lehenengo fase batean, ba lantegi kutsitako espazioak merkatalgunekin betetzea eta orain bigarren fase batean gune logistiko handiekin. Hau da, Ezkerraldean dagoen lur gutxi erabiltzea, bueno, behar logistikoentzako. Eta guk berez ez daukagu ezer logistikaren kontra, baina lur konsumo handia balio erantzi gutxi sortzeko suposatzen du betikotzea Ezkerraldearen posizio ekonomiko ahula. Inflazioa eta Euriborra Gorunzko bidean doiesan momentu honetan pime batzutan, enpresa ertain eta txiki batzutan ezin da bez soldata igoerak KPI-aren igoera gasparekatu. Enpresari batzuk esan dabe gura bai nahi dabela, baina ezin dabela tamainu hortako igoerarik esarri. Enpresari horrei aparteko laguntzarik emon beharko litzakiela uste dozu igoera horrek bermatzeko? Bueno, ikusi egin behar da, gu zailtasunak dituzten enpresak laguntzaren aldekoa gara, gero horren truke baldintza batzu jartzen badira, enpleguari dagokionez, enpresa horren jardueraren inguruan, baina bueno, kasu honetan uste dugu eztabaida pizkat ezberdina dela, ez? Gure ustez, EH Bilduren ustez, gaurko inflazio estandaren aurrean irizpide orokorra izan behar duela langileek erosmen ahalmena ez galtzea.
azken urteotan hori gertatu da, eta fenomeno ez dago zoi lotuta oraingo krisi inflazionario honekin, azken urteotan ba, kapital errentek hobetu dute bere zatia, aberastasunaren banaketan, eta lanetatik datozen errentek, hau da soldatek, ba, gutxitu egin dute bere parte hartzea. Hau da, langilo pobretu gara, edo sortzen den aberastasunaren ehunekoa txikiagoa jasotzen ari gara. Orduan, joera estruktural horri orain gaitze zaio inflazioaren kolpe hau. Beraz, honen aurrean pentsatzen dugu irizpide orokorra badela erosmen ahalmena ez galtzea. Gu ez gara sindikatu bat, guk ez dugu parte hartzen negoziazio kolektiboan, hori nola bideratzen den aztertu egin behar da, eta gu batzuk kontrakoa esaten eta pentsatzen duten arren, guk ezagutzen ditugu sindikatuak eta badakigu kasu berezi batzuetan eta ezintasun erreal baten aurrean kokatzen badira euren aldarrikapenak zentzuzkoak izango dira eta errealitate zehatz horri moldatuta. Baina era berean ulertu behar dugu ere, beste enpresa askotan, ba, etekin edo onura errekorrak iragartzen ari direla, eta hor ere badagoela margen handi bat. Eta menzio berezi bat egin behar dugu energia arloko enpresekin, azken finean inflazioaren jatorria hor dagoelako, eta enpresa hoien egoera da inoizko berena, eta pentsatzen dugu ez soilik soldaten bidez metatutako aberastasuna berbaratu egin behar dutela, baizik eta zerga berezien bidez, orain metatzen ari diren irabaziak itzelak direlako, eta neurri batean ba, sistema artifizial batean oinarrituta daudelako. Beraz, bai soldatak bere funtzio berbanatzailea berreskuratu, eta baita ere, etekin bereziak eskuratzen ari diren enpresen gaineko zerga bereziare. Bizkaiko aldun nagusi izateko EH Bilduren hautagaia izango zara, datorren urteko 2023ko foru hauteskundeetan, zenolako bide horria daukazu aurrez aurre? Bueno, egia da, ba, hauteskunde prozeso bati dagozkion hainbat elementu oraindik pizkat urrunago daude, kanpaina, programa, zerrenda, ordun detaile batzuetan ez gara sartuko. Baina gauza argi daukagu, Bizkaian ez dago bere soziologia politikoan, bere izaeran, ez dago ezer, derrigorrezkoa bihurtzen duenik PNV boterean betikotzea. Ez dago ezer, justu kontrakoa izango genuke. Bizkaia abertzalea da, Bizkaia soberanista da, Bizkaiko hirigunea ezkerreko tradizio batetik dator, eta beraz uste dugu faktore asko daudela pentsatzeko aldaketa posible bat izango dela Bizkaian. Eta hori izango da gure abiapuntua, aldaketa politiko bat, ez soilik siglak aldatzeko, baizik eta politikak aldatzeko. Uste dugu politika justuagoak egin behar dela, gehiengoaren aldekoak egin behar direla, modernoagoak egin behar dela, eta garaiko joerak hobeto irakurtzen dituztenak, bai emakumearen egoerari dagokenez, bai mugikortasunari dagokenez, ekologia, parte hartze soziala, justizia soziala, eta uste dugu aldaketa hori Bizkaian posible izango dela, eta gure abia puntua da hortan lanean hastea eta hortan saiatzea. Eusko Alderdi Jeltzalea aitatu dozu, Itxasoa Atutxa Jeltzaleak pasadan astean esaten eban Ezkerraldea ondo ezagutzen dozula, baina aldi berean akaso Bizkaiko gainontzeko eskualdeak behar bezain ondo ez dozu zala ezagutzen, zalantzea ipine banor, Atutxa Andreak arrazoia dauka? Bueno, zoritxarrez, zorionez, herrialde hau pizkat txikia da, eta eskualde guztiak ezagutzen ditut, arrazoi personalen gatik, eta baita ere, arrazoi politikoen gatik, ezagutzen dut Enkarterriko egoera, eta Enkarterri ere basamortu industriala bihurtzen ari da, eta hor tokatu zait, egotea hainbat enpresen itxieraren aurrean, ezagutzen dut Ipar Uribe, eta bueno, besteak beste horren Alkontzaren langilekin nago, Vulcanizado Zuloaga, askotan, bueno, Gorozkon egon ez duela gutxi artiatzeko grebarekin, eta beste asunto politiko ezberdinen gatik horre egonda nago. Ezkerraldeak arazo berezia dituela, bai, baina Bizkaia oso orain ez gara hasiko aletzen, baina Bilbon bagaude, eta Bilbon batzuentzat ba, eredua da, baina Bilbon ere begiratzen baitugu langabezitasak hiriburuen artean altuenak dira, begiratzen badugu RGI hartzen duten kopuruak altuenak dira, begiratzen badugu industriaren pisua bajuenetako bat, eta bueno, ba, saltzen digute eredugarri moduan, azkenean, bueno, Bilbo ez da Abandoibarra, Bilbo Errekalde da, Bilbo Zorroza da, Bilbo Santutxu da, eta hor gabezi handia daude. Leartibai ere, bueno, ahaztuta dago, lehenengo sektorea dago dagoen moduan, ez dugu errepasatuko orain herrialde osoa, baina iragarri aldiot edo lasaitu ezakete Atutxa Anderea esanez ondo ezagutzen dudala, eta hobeto ezagutu dala, ia da beti hobetzeko margena dagoela, baina Bizkaia osoa gure buruan egongo dala. Para Euskal
Euskal Herrira begira pareuko gara, EH Bildu, Iparralden EH Bai koalizioaren barruan dagoalako. Hiru hautez barruti egon dira, Frantziako asanbladarako atzoko hauteskundeetan. Bitan, laugarren postuan geratu da EH Bai, eta baten, hirugarren postuan. Emoitza honak dira? Bai, dudari gabe. Herria indar politiko abertzalentzat, bueno, hauteskunde estatalak normalean plaza zaia bihurtzen dira, eztabaida polarizatzen dela balizko irabazleen artean eta gainera gaitegia normalean oso estatukoa denez. Beraz, zaia egiten zaigu hor muturra sartzea, ez? Baina bai Iparralden bai Hegoalden ikusten ari gara, bueno, esker soberanistaren partetik lortzen ari garela mezu propio batekin estatuko hauteskunde hauetan presentzia gerotan barmenagoa izan, eta emaitza txukunak izatea. Ia da, orain ez du goratzen zehazki ehunekoa, baina gorakada interesgarria izan da, bai bozkako puruetan, baita ere ehunekoetan, uste dut kokatzen garela Iparralden, gure erakunde anaia den Euskal Herria, bai ehuneko 14aren bueltan, eta horrek esan nahi du, Bizkaiko hainbat herrietako bozka ehuneko berbera daukatela, beraz esker soberanista Iparralden ez da zerbait arraroa, ez da zerbait berezia, ez da zerbait arrotz, da errotu eta dagoen indar politikoa eta etengabeko azkundean dagoena. Gustatuko litzaiguke jakitea Itxaso Atutxak eta PNV-ek Iparraldeko emaitzei buruz daukan ezagupena eta bueno, eta jarraipen maila, ez? Amaitzeko, Gazte Koordinakunde Sozialistaren eta Ernairen artean egondako tirabirei buruz galdetuta pasadan barikuan irratsaio honetan Gizarte Gaien tertulian Ainhoa Etxaidek, LAB sindikatuko idazkari nagusi ohiak eta gure tertuliakidea danak honakoa esaten eban. Entzun daigun eta gero eretxia eskatuko dutzut. Haustura dago noski bi aukera politiko direlako, espazio berdinean borrokatzen, horiek ez dira ateratzen. Baina batean zentralidade hartzen du eskuetatik Donostin joan zaien borroka batek. Beraz, nik uste dut garrantzirik kendu gabe jarri dezagun gauza bere lekuan. Eta gero Gazte Mugimenduan ni jarraikoa izan izan, oso harro, eta anarkistekin, ostia, kaibiltzen ginen. Bai, aukera politiko desberdina zauden eta eta gaztetxeetan aukera politiko hori, kasu horretan anarkismoa eta sozialismoaren artean edo mazit. Claro, zegoela borroka momentu honetan juntzaiena da borroka politiko bat izan behar duena bihurtu da matonismoa. Bihurtu da jipoia eta hori da arazoa, baina matonismo hori utzi dezagun anekdota konpondu behar den batean, eta ez dezagun benetan arazo politiko bihurtu, porque orduan bai ez dara la konponbidera agertuko. Ainhoa Etxaideren eretxia entzun dugu, Iker Casanova bat zatoz, Etxaidek esandakoagaz. Ba, neurri handi batean bai, baina bueno, esan behar dugu, lehenengoz eta behin, Euskal Herria Bildu azken bola, herri honen bigarren indar politikoa garela, eta azkenengo inkesta guztiek esaten den arabera, gorantzko joera batean gaude, eta inkesta batzuek ere esaten dute hauteskundeen ondoren egiten diren inkestek esaten digute behin eta berriro EH Bildu lehenengo indarra dela herri honen gazteen artean. Beraz, bueno, gauzak ez dira nahaztu behar. Talde politiko ezberdinak egon daitezke ezkerrean, eskubide osoa daukate, Ainhoak esaten duen moduan muga bakarra izan behar duela errespetua, hortik aurrera bakoitza bere eskubide osoa dauka ideologia propioa eta praktika politiko bereiztua izateko, baina EH Bildu dauka gazteon artean gaur egun sekulako sarrera politikoa eta goruntz doan sarrera politiko bat, beraz, bueno, gauzak aztertu behar dira bere testu inguruan, batzuk oso pozik daude horrelako liskarrekin eta, bueno, saiatzen ari dira emoten ez daukaten dimensio bat. Gu konbentzituta gaude, EH Bildu jarraituko duela izango, herri honetako, gazteentzako, lehenengo erreferentzia eta hori gero eta nabarmenagoa izango dela etorkizunean. Goizeko 9etarako 5 minutu baino ez, Iker Casanova, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuen.